aurkeztuko dizuet lehenengo praktika ona. Hau dira Milagros Aranez eta Iñigo García. Nari, zanar moduan, Milagros Aranez naiz, Luis Dorao zuzendaria. Luis Dorao ikastetxe publikoa da, aurretan hezkuntzakoa. Eta, bueno, ni bakarrik aurkezpena egin dut, egia esan, bakarrik naiz zuzendaria eta bera da proiektuaren arduraduna eta bera izango da azalduko duena. Nik ere badaki baina, azken finean, dara mana bera da. Importanteena bera da. Orduan, bueno, nik bakarrik aipatuko dizuet nola hasi ginen asunto honekin, eta izan zen, 2009-2010 ikasturtean, gure egoera momentu horretan, bueno, momentu horretan bere duko ikastetxe bat egin. Gure zonaldean bere duko zentro bakarra zen, eta horrezatik maten zekin nuen bere dua, eta deitu zikuten bere garitzatik esatekoa interesaturik dion den, iruen edun proiektuari buruzko zerbait egiteko. Eta horietz esan genuen, eta azte batean martxan jarri genuen asuntoa. Orduan, zergatik, bueno, alde batetik, bere dua aztertu gabeko asuntoa zelako, ozera, eskuntz proiektua, proiekturik ez genukalako, beste alde batetik, ebaluazio diagnostikoan, emaitzak ez ziren bat ere, bueno, ez ziren oso txarrak, baina ez ziren lonak, edo guk nahi genituenak, eta gero, gure institutua, erreferentziako institutua, baseukan hasita hirueledun proiektua. Ezberdina, oza, guk lan du, edo egin nahi dugun bezalakoa ez, baina bazaukaten azotua. Orduan, bueno, Iñigo momentu horretan esen gure zentroko irakaslea, bazegoen baina esen zentrokoa, orduan, planteatu genion gurekin jarraitzea iru urte, dedekatuak baimendu zuen asuntoa, eta iru urte horietan, ba, gurekin egon zen. Bueno, gurekin egon zen eta jarraitzen du, baina gurekin egoteko eta gero hori komendatuko du berak, oso gauzak ez direla bat ere errezak izaten. Bera egoteko gurekin adibidez, aurrezkuntzakoa da, kasualitatez, eta etorri da zentrora aurrezkuntzako irakasle. Naiz eta orain lehen hezkuntzan egon, arduradun. Osa, nolako jokuak egin behar dituzu, lortu nahi behar dituzu, nahi dituzu irakasleak edo behar dituzu. Bueno, orduan, bueno, ez dut uste dut horrekin nahiko egin dut dut. Ah, bueno, zer lortu genuen, hori, met, met eman ziruten, ez, geratu, geratu. Met proiektua parte hartu genuen hiru urte jarraian, orain beste bi gehiago ari gara egiten, proiektua bokatzeko eta bat, eta momentu horretan, erabaki genuena proiektuarekin batera izan zen bakarrik laugarren, bosgarren eta seigarren mailan plastika eta heziketa fizikoa ingeles ez ematea, izan zen planteatzen zena laugarren mailak gora, horretarako eman zituten irakaz Jesus jardunalde baten erdia, eta prestakuntza baleretarako lehentasuna, hori ere, orain ematen zaiekin nahi duten edo eskatzen duten guztiei, eta 3000-ko urteko aurrekontua. Hori zen eman zegoetera, eurotako nahi zer izan dut. Eta hori bat, bueno, hasi ginen met esperimentazio proiektuarekin, horrekin lotuta eskolako hezkuntza proiektua, eta lotuta ere ebaluazio diagnostikoen ere emaitzak, claro, horrek suposatu du oso aldaketa handia ikastetxean. Prestakuntza aldetik, egin den ikerketa aldetik, metodologia eta arlo askotan egin behar duguna, eta hartu behar izan ditugun erabakia. Ez da bide erreza izan, claro, bidean konbentzitu behar dituzun eskolaren dagoen jende guztia, eta presaka egiten dituzelako gauzak, proiektua prestatzen duzu ere presaka, baina, bueno, pozik gaude, badara magoia bost urte, bai? Ja ez gara bere duko zentro bat, baizik eta bere duko, bere dukoa batez ere planteatu dugun aldaketa bat izan dalako, aurrezkuntzan bere du bat, izatu, bueno, lehen ere bat da ginen, baina, bueno, azken finean, irakurketatea edazketa dibidez erabaki dugu euskeraz egitea hemendik aurrera, eta duguan,
esateko jendeari aldatzen ginela eta trilingüera dute edo te eredua izagoen eskero, esan ba, bueno, de eredua izango gara emendik aurrera, eta jendea bat ikulatzea etorreko denean izango diegu, ja ez garela bere diko ikastetxea de trilingüe edo antxeko zerbait. Zaila, ez. Bueno, inigo kasaldeko dizu. Bueno, bai. Pues, Alexander, tenemos la carga escasea, que te ni de inglés en mañana a ti. Me dice que te arrae, lo que busca un tache como de la no, que está acabado en todo el mundo, me parece. Mira que se llama Mezala. Inglés en mañana a ti. Mira que se llama en modo meten parte hartzen, HMH-en parte hartzen, ari ginen bitartean gure burua oso zehatzen zan, eta zan, aprobetsatzea, ematen zizkiguten baliabideak, hizkuntza proiektu egiteko, eta hizkuntza proiektu hiru eleduna egiteko. Bai? Orduan bai, HMH-eko baldintza bete genituen, eta baldintza ziren nobarren bukaren da zeigarren mailan aldaketa pitea, eta beste guztia genukan moduan gelditzen zen. Bigarren zikloa, lehen hezkuntzako bigarren zikloa arte bere doa jarraitzen zen izaten, eta egin genuen irakasanko lan handoa izan zen, hemen ikusten zuen. Euskaraz, ematen genuen Euskara inguru musika eta lehio bat alternatiba, AEO, lengua espainola, lengua matematika, eta ingelesez, ingelesa, arts and crafts, Physical Education. Baina hori egiten genuen bitarte, hizkuntza proiektu egin genuen. Eta, orduan, aprobetxatu egiten hor egon ginen hiru urte horiek gehi laugarren mamu bat, hortik, horretzen bat duzu HMH-en, lehen urtean ikastetxe batzu ekartu genuen parte eta bigarren urtean hasi ziren beste batzuk, bai? Orduan, hor gelditzen zen, lehenengoek bukatuta zeukatenean HMH proiektua eta bigarrenek bukatu arte urte bete gelditzen zen tartean gure txatera aprobetsatzen izan zen. Orduan, aprobetsatu genitu lau urte horiek gure izkuntza proiektua egiteko. Horrein, elean iztasunerantz eskatzen diguna, bada lau hilabetetan, iaia izkuntza proiektuaren irakaz antolamendua eginda, bestea, ez da, aurkeztu behar duen batzulako. Uborretarako hiru urte dara egin ditu, bai. Zene, nengo, sensibilizazio egiteko, guk urte bete erabiltzen duen. Batez ere batetik, klaustroari prestakuntza emateko, gero prestakuntza horrekin gure jarduera praktikoa konparatzeko eta ondorioa ateratzeko eta hortik aurrera ikusteko zer gauzak aldatu behar dituen. Bai? Eta gero ja, hasiko ginen hizkuntza proiektu eraikitzen. Eta hori izan zen laugarren hirugarren urtea horretan. Nola egin genuen hizkuntza proiektua? Zeintzuk izan ziren gure pausua. Vale? Lehenengo, egin genuen izan zen aztertzea gure eskura zeuden esperientziak eta iturriak. Ez? Eta hiru motatako iturri dezorenak hartu genituen. Alde batetik, indarrean zeuden legea, bi dekretu horiek, nero kesautzeitu, bat, dekretu kompetentziala, eta gero atzera zena hori zehazteko. Eta gero, azken hamarkadetan, Europa iparraldean batez ere, eta estatu batuetan eta indarrean egon diren programak, eta dauden ikerketak, eta buskamins, horrek uste dituzunak, eta gure inguru gure ingurune soziolinguistikoaren barruan egindako esperientziak ikerketan eta gaur pues, bi ikusi ditugu. Uri entzun duzue, eta pues, bai zen hor, bai bortarekin eta helik egin dut lan, ozak ez da Ordan, bueno, gauza hori ikusi ditugu eta gu kontuan hartu genituen, gure izkentza produktu aurrera. Ez esateko gora, zen, ematen zuen, importantena zela, zer emango duzu, ze hizkuntzatan. Zen, alde batetik egia da, hiru eleduna garela, zen, hiru hizkuntza gutxienez, kudeatu behar ditugu eskolan, baina da bai, eta egia dela da ere, ahalik eta forma errentagarrien kudeatu behar ditugula, eta askotan ez daukagu oinarri bat hori egiteko,
Eta bestaldetik, argi genukan ere, hiru hizkuntzetan irakasgaia jorratzeagatik ez garela hiru eleduna. Hiru eleduna, gure ustez behintzat, hiru eleduna izateak esan nahi duena da, hiru hizkuntzak badaudela erro zentral baten bat barruan sartuta, eta bakoitza bere momentuan, bakoitza bere ezaugarriekin eta bakoitza bere ezaugarriekin jorratu behar dela, ez dana batera, dana portzentai berberean, eta dana, oza, ezin da egin zentu guztietako baliogarria den zerbait, ez? Zentu bakoitza bere izan galu, eta horretarako ere egin ditun, hiru lau dute bere. Hau guztia egin ondana, esan egon, bale, zein dugu, hasiko gara esaten gara, pues, zer eman dugu ingelez, zer eman dugu euskera, esan egon, bai, baina hori guztia zertan. Orduan bota eman gara. Zer da gure ikase, gure etapak dukatzean, zer eskuntza bakoitzeko zein mailak lortzen nahi dugu. Eta bota eman gara, kontu hori. Eta gara, ebili ginen, iturre desberdinak ehartzen eta, eta azken erabaki izan zen, gaztelania B batera, Europa referentzia markuko maila web B batera eltzea, Euskaran B batera eltzea, eta ingelesan A bira eltzea. Rezimen gure bukarako helburuko. Eta duan hau argi izanik, hasi ginen, eraikitzen hizkuntza proiektua. Bueno, hau, ez, txiko, hau dira, zer suposatzen duen hizkuntza dimentsio bakoitzean, maila bakoitzean. Hau publikoa, supunitu guztiok, eskura nahi izan duzua. Bueno, hau guztia ere egitzen hasi baino lehen, atera genituen aldez aurretik ikertutako ikerketa guztietako ondorioak eta hartu genituen, baina jarri dizkizugu esaldi batzuk, ideia konkretu batzuk, bai? Azkar egitzen ditugu. Ez ditut jarri egileak, baina ez pagara okertzen nahi zen, eta jakin da, mire, gauz egila batzuk esan gara, bera, kenduko ditu. Bueno, eskola askotan hizkuntzen trataera ikuspuntu ere bakar batetik planteatzen da. Eta kontua ez dala, bi hizkuntza gradin badaude bati ematen zaiola bestearen kaltera izango dala, baizik eta bion artean komplementatu egiten diela, eta bi eta hiri, gure kasuan bintzat, eta lehen eskuntzatu dela, bai? Komplementatu egiten die, transferentzia egiten die, kontua da gauzak ondo egin behar ditugula hori gerta izateko. Zen edo zein formatan egin ezkero, gauzak ez dira horren ateratzen. Beste bide batzan, hizkuntzen esparruan eskolako lehenengo bete beharra, ikasleen egoera soziolinguztikoa berrorekatzea izan beharko da. Hau da, Gasteizen, gure auzoan adibidez, gure ikasleen eguneko laurogeita dia ele bakarra lagun bada eta gehiengoa aldatuna argi dagoena da egin behar dugu lehen gauza dela ez komunitateko bigarren hizkuntza koofizialari indarra ematea. Gero ikusiko duzue nola antolatu genuen. Gero, ikasaren testuinguru elebakarra denean, aukera onenetariko badela, bigarren hizkuntza, gure kasuan euskera, jorratzean murgiltze, plantzen dut batetik, hau da, B eredu batean, astean ditzen, ez horregatik aldatu genuen gure B eredua, B eredu batean. Hai? Beste batzu, eskolan ezin da ikasle nama hizkuntza alde batera utzi. Hau, zer bertatzen zen, jendeak esaten zuen, jo, eskia, erdotuta baldin badira, gaztela mila manokatea garatuta etxetik, orduan bakarrik euskara eta ingelesarekin ibili behar gara. Ez, etxean jorratzen dena gala, esparru emozionala eta esparru harrematako esparruko hizkuntza, ez akademikoa, hori ere jorratu behar dugu eskolan, ez? Eta hirugarren hizkuntza sartzeak, bigarrena kontzale gatu eta egon behar. Zezan egin horrek, ez dugula zer egiten azten balin bagara, hiru hizkuntzekin, bi urtetik aurrera, zertarako. Badaude ikerketa, gure ingurune soziolinguistikoan esaten digutena iaia ez duela eraginik, edo ez duela eragin handirik astea hirugarren hizkuntza batekin bigarren konsolidatua zagoenean gero aurrera emaitza hobea lortzeko. Bai? Eta azkena hizkuntza guztietako eskuratze prozesua antzekoa dela. Lehenengo dimentsionalak eskuratzen direla eta gero. Bueno, tablan,
beste ideia asko batera egiten, ez? Bazeuden beste ideia batzuk ere, ea eta bere duek ez zutela bernatzen elebitasuna, gauza guzti hauek, nik uste guzti hauek zautzen ditugula, eta gola nintzen nahiera. Bueno, hau guzti hauek ondoren, erekin genuen gure hizkuntza proiektu. Gure hizkuntza proiektu hiru elementu. Eta aurre hizkuntzatik hasita, eskolatuko zuet izkaz, zein den irakaste antolatzen. Bai? Baina bat, ikarra eskuntzan dene dut. Beraz, ez da, gaztelania ez da ingelesa, ere? Baina arte ingelesa genuken. Lehenengo oztopoa izan zen, gurasoak eta bezienean, galdetzen ere, zerretik ez da ingelesa. Ez da, ere, iru eledunak, gara? Iri iru eledunak, baina zelote, zerretik ez da, iru eskuntzak santutza asienetik. Bueno, azalkenak egon behar genizkien, noski. Baina, deskubritu duguna da, ez dugula bakarrik umeak irakatsi behar, gurasoak ere bat. Batez ere, urin lehen komentatzen zuen, badotela sasi egi batzu, oso ondo zabalduta, askotan egia dena, puntu bat eraino, baina hortik aurrera, badintza batzuk bete behar dira, hori aurrera joan itzateko, edo nintan funtzionatzeko. Eta gozen, ozera, nengo asko, ingelesa zergatik, ingelesa zertzea, euskera, kontzule dut agon baino horren ez daukarako, zentzurik, edo zaukarako ere egin dut, ez? Bueno, sartzen gara lehen eskuntza. Hemen ja, ez da pixka, nazke. Lehenengo maila. Egin dugun izan da jartzea, alde batetik, zenbat ordu ematen genituen, edo zenbat ordu ematen ditugu, zen, orain du hizkuntza proiektua, aurre hizkuntzako lau urtetan dago. Bale, azorren urtean dago lau urtetan. Eta, hemen bi urtetara, orduan, helduko da lehenengo hizkuntzara. Bale, orduan, hau da, buruan daukaguna. Horrek ez duzen nahi, hau horrelako izango denik, betirako. Bezik eta gauzak horrela joan gara, aztertzen aritu beharko gara, eta behar duzkoak diren negozitzapenak egiten aritu beharko gara. Horrek izan nahi du, horra da. Bueno, lehenengo maian, euskara baina artea mairu ordu aztean abaten genitun, da orain, lehenengo maian hogeita bat ordu zartzen ditugu. Zei irakasgaia jolatzen ditugu euskaraz. Inguru, iru, irakurketa eta dazketa baina arte, gaztelera egiten zena euskera zere, matematika, hiru terdi, gorputu hezkuntza bi, musika bat, plastika bat, erlijio eta neo bat terdi, eta kotoretza. Ingeles ez, baina arte bi egiten ziren, da jarraituko dugu bi egiten. Baina ez daugarri jakin batekin, hau da, bakarrik hauzu hezkuntza landuko dela. Bai? Euskerarekin aurre hezkuntzan egiten den moduan, ingelesarekin lehenengo mailan hasiko gara egiten. Eta lengua espainola ez du momentu horretan ezartzen. Bigarren maian ezartzen dugu lengua espainola. Baina arte 6,5 ordu aztean genauzkan eta den bakarrik lau egin goditu. Baina izango da idazketa eta irakurketa prozesuari euskera egiten dana laguntzeko. Baina gaztelen dugu. Hasi gara ja, lehenengo maian idazketa eta irakurketa prozesua euskera egiten da bigarren maian, sartzen dugu gaztelania horre laguntzeko ere, transferentziak egin ahal izateko. Euskara norua, amalaukoma goztotu den euskan da baina mazazki ditugu. Inguru, irakurketa gaztetan matematika, gorputz eskuntza musika, plastika, alexera, enbizu. Ingelesez, biolu eta prozesu berberarekin. Ahozko dimentzioa garantzen bat ez dira. Talonga espainola, lau goztotuko ditugu, eta mendek horrela beti izango dira, zidorren mai arte beti izango dira lau goztotu. Baina, zer lantzeko? Bigarren, lehenengo zikloan izango da, batez ere, ahozko eta etzizko izkuntza lantzeko, baina beti ere euskara arlatzartutza laguntzeko, bale? Bona horrela, bai, batez ere igual, bona horrela joan gala, aldaketarik, igual, beldurra ondien ematen dituna da, zeingo dugun, bigarren derigoren zikloan, inguruarekin, eta eziketa fizikoa, gorputz eskuntza eta plastikarekin. Zer egiten dugu? Alde batetik, ingurua banatzen dugu hiru multzota, geografia, historia eta naturzientze, eta bakoitza irudia bete batean jorratuko da. Eta, maila bakoitzaren arabera,
izango da, iruña bete bat euskeraz, edo bi iruña bete euskeraz, edo bat iruña bete bat inglesez, edo bi iruña bete inglesez. Beti ere euskarri emanik ingleseko orduetan, zen ingleseko orduetan, lagorren baina nahi edez, inguru, iruña bete bat, egoten baldin bada inglesez, ingleseko orduetan, azpimarratuko ditugu testu zientifikoak. Bai? Piskat, irakasaien arteko lotura hori egoteko eta laguntza egoteko. Eta bukatu gara dut, aska zen ez dela gara. Ero gara zikloan berri gertatzen da. Dana bain arte, esan duzu da moduan egiten da, baina aldatzen den guztia da, edo aldatzen den bakarra da, ingurua, zegoen eta ze, maila, iruile bat bat edo bi, zegoen euskera zen, ingelesez, eta trukatzen dugu ezik eta fizikoa eta plastika ingelesez euskera. Euskat, alde batean jorratzen badin bada eskuntza orala, gorputz eskuntzan eta plastikan batez ere, ba, beste betik ingelesa sartzen da ingurun edo zain ezen. Bai, ondoro galdera baldin badituzu, eskerretzen dut. Bueno, hau dira, egin behar izan ditugun aldaketa batzuk, igual importantena izan dira, claro, horrek behartu gaitu daukagun antolamendua, eta daukagun metodologia berra hausnartzea, beharri dut definitzeko, irakasen arteko koordinazioa areagotzeko, aldaketa asko egin ditugu, ez alde batetik, eta aurten igual gogorrenetariko bat izan da, akordio batera heltzea aurre hezkuntzakoen artean, eta lehenengo hezkuntzakoen artean, lehenengo zikloen artean, aber zein ikasketa eta ikasketa prozesua eraman duten aurrean. Ez bakoitza ere, ez eta guztio batera jutetik, ez? Inguru gara dira ez? Bueno, eziketa fizikoa eta plastika ingeles ez ematen dugunean, bestalde batetik ingeleseko orduetan badago beste programa bat indarrean jarrita, hau dela Microsoft Folder, eta egiten duguna da, ezik eta fizikoan eta plastikan batez ere hizkuntza horrela jorratzen denez, erabiltzen da, astean ordu bete ingeleseko orduetan hizkuntza horrek behar duen idatzizko euskarria emateko. Bai? Fitxa bat pasatzen zaie, eta ezik eta fizikoko eta plastikako ordu bakoitzean jorratutako iztegia eta esamoldeak eta ingelesean ematen zaie idatzizko euskarri. Bai? Bueno. Bai, bukatzeko oso azkar. Gauza bat, bakarri. Alde batetik, argi daukagu, hezkuntza eleanitza eskaintzea ezin bezkota dugu. Gaur egun gauzak ikusita nola dauden, eta zeuten dago egin behar dugu baina bai eskoletatik, hori dugu guztu dugu nahi entzun. Ez da beti, oso ona, sortatu zaigu bintzat, gure metodologiak berreskuratzeko, aldatzeko, orain bagaude, gure eskolak impidean dago, bagaude inguruarekin metodologia berria jartzen, pilotajak egiten ingelesez eta euskeraz, askotan hiru hizkuntzetan transferentziak egiten inguru irekazai horretan, bale. Ez eta bineak zarrak izan. Zan nahi dutzen, berroita mal urte baino gehiago horiek. Hemen nik zei urtetara, erotuko gara ere 5 zanara. Zan, oso ondo, etortzen zego, lerro 5 bat usteko markauta, baina ez, administrazioak ez badizkigu irakazleak finkatzen, nekez egin dugu ezak. Eta azken, enkatzen duen artean, askotan ateratzen direna, deialdi pila, honekin lotuta, eskolei aukera emateko, aurrera emateko eta zakezer, eta konturatzen zarena da, lan gehiago ematen dizutela, aukera baino. Esan ere, lan administratibos kargatzen gaituztela, eta ematen dizkiguten orduak, hizkuntza proiektu hiru eleduna aurrera eman analizateko adibidez, erabili behar ditugu, exigitzen dizkiguten lan administratibo horiek egiteko, eta duzu denborari, benetan lanak bestatzeko, benetan hizkuntza proiektuak egiteko. Hau dut eko dut.